asko pasada, talde desberdina pasada, zertik hasieran zan, ez da kuadria asuntoa bezala, baina zan igual elkarte bezala taldeek zidan hasiera. Eta gero ja, izan zan bentat asmoa, gero urtetan zara pasada jendea, zertik jendea etzun posible jolastea, eta etorri da jende berria eta gaztea, de bai. Importante nahi da. Generazio asko pasadia, gainera. Bai, taldeak aldatu, taldeak barrutikane aldatzen nahi dira, gazte jende pixkat sartzen nahi dira, kaliten hasi gara, ja. Bai, gugora goaz, osake. Ez dakit nire Bai, taldean ez. kolektibo tal eta hola ez, ez dakit agarki edo San Blas Piko ez, edo bomberon bertan, bomberok bitalde ditu, txaranga eta etxekoa, orduan jende gazte sartzen dela baita beti jumbara da, bestela besti jaurrea. Bai. Ez, etxe bezala, betikoa. Etxea hemeniokin nahi deu, ikusten dut urte pila da magizikula lanen, mila esparrutan, eta uste dia irabazi deula ja eskubideo, ja behingoatikan ja norbaitek, berrintzen ze koloreko taldea dago ludalontan, norbaitek inbehar du ja, hau ja bere leku dutzi. Eta txagutzak. Baby
dena die importantek eta eskerrak dena joan bartzaki, nire ustez. Nin bi pertsona ipatuko nituzke, noski Murgi, bea gabe txapleketa horrek ez zintzuna horregatea, eta Aitor, ere beti, 10 urte hauetan beti egon da prest laguntzeko. Beti inoiz ez faiatu eta beste aipamen berezi bat Aitorrentzako ere. Ni partaide edo parte hartzaile naizen neurrin, nik uste dut bai eta Murgi bea hartzen duten lanagatik, urtero duten lanagatik, ez? Eta azken mimoa dago gainera, ez dakite, ni lehenengo aldien topatu nunean saria, ez? Egurrezko, gauza politia da. Nik uste dut, parte hartzaile guzti naun izenean edo hemen nago momentutik, nik uste dut, bioi eskertu behar zizugula, egiten ez duten lan hori, mimo hori, eta hori, eta bai. Ondo pasatzen dugu, egun politia botatzen dugu, eta... Zuhiltzaien aurrean, San Pio Manota, zabaldu zua, Aupai. Aupa bo. Aupa bombero, diga. Berenean